Zuetariko batzuk ja badakizue, ja, atxoko bideoa ez dut egin, astean zehar, nire parrokiko nire eguneroko gauzak oso intensak izan dira, eta ezin izan dut egin. Ez dekot denborarik egitxegota. Hola, horrekasi, gaurko 17. domekako homiliaren, edo homiliaren zatitxuak be. Lehen erakurgaian ikusten dugu mezu nagusia zein dan. Salomonek ez dut zazalaz jaberi erregeak gloria goiduen, eta bere poderaren oinarri diren gauzak eskatzen. Bizitza luzea, aberastasunak, etzaien eriotza, ez. Bios bat eskatzen dau zuzen, entzun eta epaitzeko. Horrek ondoaren eta gaizkiaren arteko bereizketa eskatzen dau. Zuzen kirolotuta, aurra ez da baina, oraindik adineko be ez dan, heldu arduratsu giza jokatzeko eskatzen jakon jakintza da. Errearen lehenen ezaugarria da, jaberen izenean goberna den dauana. Ariak eta ondoa eta geizkia ezagutzeak haren antzeko egiten dauan arte. Baina jakintza hori ezin dau gizakiak konkistau. Jakiturin iturri dan jainkoari eskatu behar jako. Samalamonek egiten dauan bezala. Horregaitik beharrezkoa da entzutea. Jaberekiko komunino brai izkatzen dauana. Haren berba eta aginduteko leialtasunez bidez. Haren borondatea dirazten. Eta horrezagatik salmoan entzun dugu baimete dodala jauna zure legea. Zer da jaungonaren legea maitatzea? Jaunaren mezua geure ganatzea, geure bizira eroateko. Hauze da gure deia, aurretarako gauz dituta. Eta horrezagatik, bigarren erakurgain esaten duzku, jainkoaren aukeran ginduzan bere semearen irudiko izan gaitezan. Semearen irudiko izatea zer esan nahi dau. Irudia bagara, irudi bat mezu barik ez doa inora. Eta geu mezua sakontzeko bizi behar gara. Sakondu behar dugu geure bizitzarekin. Mezua askatasunez, baina egin behar dugu. Grazitik etorri jakune gure baietzarekin bete behar dugu. Eta zergatik bete, jangoikoaren lana eginda dago. Gu ez gara txolongioak, ez, gu gara izakiak. Eta gure askatasunarekin adierazi behar dugu jangoikoaren presentzia gure bizitzetan. Horretarako gagoz dituta, hau sakontzeko. Eta sakontzerakoan ikusiko dugu non dago altxor nagusiena. Eta altxor nagusien bila joateko edo zer gauza egin behar dugu. Jangoikoaren erreinuaren altxorraren bila joateko edo zer gauza kapaz izan behar gara egiteko. Baina nola egingo dugu, alde batetik, edo lehenengoz, gure inguruan dagozan gauzak, soberan dagozan gauzak, alde batera utzi. Eta bigarrenien, guri tokatzen jakuna da, aukera egitea, sakontzea. Ele izan, eta evangelioarekin batera, egin dezakegu. Fanoren irudia, aurrean dagona, esaten duzkun moduan. Baina, bizitzen eta eukaristian gauza asko antzekoak egiten dugu. Adibidez, lehenengoa. Bizitzan txarto egiten dugunean, barkamena eskatzen dugu. Eukaristian be. Gure bizitza kristaulez, gure bizitzeko goraberak sakontzeko, jangoikoaren berbia hausnarketa baten bidez geure ganatzen dugu. Eukaristian be. Askotan igual laguntza behar dugu hau sakontzeko. Eta horretarako dago homilia. Geuk, dekogu hau. Jarraian, etzungo dugu egizue hau neure oro egarri. Gure bizitza Jesusen bizitzako antzekoak izan behar gara. Eta horretarako, gure moduan egin behar dugu jangoikoaren mesua. Baina gure moduan, kontutan hartu behar dugu, osta bere igual, atzera joan behar garela, barkamena eskatzera. Eta, amaitzeko, zoaze jaunaren bakean. Zoaze jaunaren bakean, zertarako.
gure bizitzarekin Jaungoikoaren barri ona izateko eta zabaltzeko. Hauxe da gaurko mezua. Ikusten duzuenez gaur ez dago ipuinik. Sentitzen dut.